Egunon guztioi, eskerrik asko Salva Gonzálezi eman deituen azalpen interesgarriengatik. EH Bildutik beti jarraitu izan ditugu zoadi kaleratzeak estopeko kideok egiten dituzuen ekintza, salaketa eta idazki guztiak, eta plazer bat da gaur ere zuen iritzi kualifikatuak eta kezkak hemen entzutea. Gainera, ez horiek kaleratzeen inguruan, baizik eta etxebizitza politiken inguruan modu orokor batean esan da. Uste dugu benetan interes orokorra bilatzen duen elkarte edo plataforma bat zaretela, bereziki zapalduta eta ia babesik gabe dagoen jendearen interesa defendatzen duzuela, eta gainera ez zaretela gelditzen lau pareten barruko erosotasunean edo gozotasun horretan, ezta? Hori ere kalean defendatzen duzue, eta gainera isun handiak jasotzeko mehatxuarekin batzuetan eta beste batzuetan ez bakarrik mehatxuarekin. Hala ere, gaur erakutsi duzuenez, beste hainbatetan bezala, kaleko borroka hori ez dago kontrajarrita halako azterketa eta proposamen patxadatsuak egitearekin, ezta? Egin duzuen azterlana eta ekarri dituzuen proposamen horiek guztiak lasai eta sakon aztertuko ditugu EH Bildutik. Egia esan gauza pilo bate galdetu nahi nizkizuke, baina denbora mugatua daukagu. Eta beraz, galdera zehatzak baino, galdetuko nizuke zuen iritzia, jada aurreratu dituzu zenbait kontu, baino bi etxe bizitza legeen inguruan, ez da, EAen jada daukaguna 2015-etik, eta batez ere interesatzen zaigu jakitea garapenaren inguruan daukazuen iritzia, eta gero baita ere Madrilen honetxiko omen duten lege horren inguruan, ez da. EAeko legeaz, gure legeaz, uste dut 2015-eko legearen defendatzaileak zaretela, baina gaur erakutsi duzu baita ere oso kritikoak zaretela, ez legearekin, baizik eta legeak izan duen garapenarekin, ezta? Esan duzun bezala, bi dekretu garrantzitsu atera dira oraingoz, 2019ko kolaborazio finantziarioarena, eta batez ere uda honetan edo uda hau baino lehenago justo etxe hutsen dekretua ere atera da garatzeko legea. Gustatuko litzaiguke entzutea zuen iritzia edo pixka bat gehiago sakonduko bazenu bigarren txandan, 2019ko kolaborazio finantziarioaren dekretu horretan ezarri ziren kupo ez, denbora baldin badezu, eta baita ere 2021ko etxe hutsen aplikazioa nola aurre ikusten duzuen, ezta? Ja eman dizkiguzu susmo batzuk, ezta? Aipatu duzu horre udalen esku dagoela pixkate borondatea eta horrekin oso kritiko zaretela. Hori ahal baldin badezu pixka bat gehiago sakondu eskertuko genuke. Eta baita ere falta diren gauzen inguruan, hausnarketatxo bat. Oraindik falta da, ja komentatu da nire aurretik eskubide subjektiboaren dekretua. Uste dut nahiko kritikoak zaretela plataforman jaurlaritzak eskubide subjektibo horren gainean egiten duen irakurketarekin. Aplikazioa ez dela izan igual aurre ikusten zena. Eta, dekretu garrantzitsu horretaz gain, zuk ja aipatu duzu, falta dela baita ere erakunde autonomo hori antolatzea, ezta, koordinatzeko udalen eta jaurlaritzaren arteko lana. Okerrez banago 17 bat hitzarmen sinatu dira orain arte, baina gero, EAen dauzkagu 251 udalerri, ezta? Orduan, horri ikusten da, pixkat falta dela, akaso, planifikazio gehiago, eta planifikazio hori egin zezakeen erakunde autonomo horrek etxebizitza legean jada proposatzen zuena. Eta gero lege horrek ere proposatzen zuen etxebizitzaren lurralde plan sektorial bat egitea, eta guri idatzi, niri zehazki, Arriolak ja esan dit, ez dagoela bere lehentasunen artean legealdi honetarako. Gure ustez, tresna interesgarri bat ere izan ziteken, horren gaineko iritziren bat luzatzen badiguzu, denbora baldin badezu, ondo. Eta bereziki, eskubide subjektiboaren gainean egin den irakurketa horretaz. Da esaten dut bereziki, ze uste dut guretzat, EH Bildurentzat hori dela lehentasuna, ezta? Etxebizitza eskubidea ez izatea gauza deklaratibo bat, baizik eta benetan hori aplikatzea, ezta? Eta aplikatzeko tresnak mahai gainean jartzea. Eta horretarako uste dugu tresna eraginkorrena dela alokairuko
alokairu sozialeko etxebizitza parke publikoa zabaltzea. Nik uste oso deigarria dela, oraintxe bertan 60.000 eskatzaile daudela, alokairuko etxeen eskatzaile daudela etxebideko zerrendan, okerrez banago, historiako zifra altuena da, eta hori dela eta uste dugu hor jarri behar dela indarra, ezta. Guk zentzu horretan, lege bate proposatu dugu duela gutxi, eta da Jaurlaritzak lehentasunez eskuratzeko legea. Aipatu dezuzuk Valentzian daukatela dekretu interesgarri bat, eta gure ustez ere hemen jada dauden zenbait kontu jada araututa dauden arren, uste dugu oraindik pauso gehiago eman daitezkela. Adibidez, hemengo legean ez daude aurreikusita putre funtsen aurkako neurri zehatzagoak, Valentzian bat daudenak, eta gero uste dugu, zuk esan bezala, azken 6 urtetan oso etxebizitza gutxi erosi dira lehentasunez erosteko eskubide horren bidez, eta uste dugu hori gehiago indartu behar dela. Ikusiko dugu ea tramitera onartzen duten EAJak eta PSek lege hori. Eta gero amaitzeko, pixkate Madrilgo etxebizitza legeaz, edo, egia esan oraindik ez dakigu testua zein den, ez da, pixkate Davidetan eta ahoz zabaldu da, beraz oraingoz mediatikoa baino ez da. Baina, egia da, zuk esan bezala, aterki bat osatu dezakela, gero, igual, hemendik hartzen diren zenbait erabakiei, ziurtasun legal gehiago emateko, eta alde horretatik interesgarria da. Gure ustez, eta eskumenen kontu alde batera utzita, uste dugu norabide honean doan lege bat dela, eta alde horretatik postekoa dela. Dena den guretzat ez nahikoa da, ez da nahikoa. Uste dugu gehiago egin zitekela, ze adibidez alokairuak bai kontrolatu nahi direla, ez da, alokairuen presioak, baina nahiko modu mugatu batean, gutxienez, lehen esan dudan bezala, prensan iragarri den bezala. Bakarrik aplikatu nahi zaie enpresei, eta bakarrik 10 etxebizitza baino gehiagoko enpresei, ezta? Eta, karo, egin dugu kalkulo bat, jakiteko horrek ze aplikazio edukiko lukeen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta egon gara begiratzen, Arriolak berak 2020an emandako datuetan oinarrituta, eragingo liekela 34 enpresari, Euskal Autonomia Erkidego osoan. Eta 34 enpresa hoiek dauzkate 1.110 etxebizitza. Karo, 1.110 etxebizitza alokairukoak, parke batean gutxi gora bera 110.500 direla oraintxe bertan, suposatzen du 10%. Ez da gutxi, ondo dago, baina iruditzen zaigu ez dala nahikoa. Eta zentzu horretan interesatzen zaigu, edo interesgarri iruditzen zaigu alderatzea EH Bilduk egindako proposamenarekin. Guk duela zenbait hilabete ekarri genuen alokairuak mugatzeko lege bat, eta bertan eragingo lioke EAeko alokairuko etxebizitzen 100%ari. Gero zeuden zona tentsatuak eta izendatzeko behar horiek, Espainiakoan dagoen bezala, baina printzipioz, esan bezala uste dugu 110%arena nahiko mugatuta dagoela. Eta, uste dut kaleratzeak ez egon zela Madrilgo legearen negoziazioetan sartuta, eta zentzu horretan, gutxienez faseren batean, eta zentzu horretan interesatuko litzaiguke zuen iritzia, jakitea, zer hitz egin zen eta orain zer hitz egiten ari den horri buruz, ezta? Eskerrik asko.